Bekatari. Gaurkoen, Sorginola gaztetxe. Eta esan moduen, gaur Sorginola gaztetxeen inguruen gehiago jakingo gu, eta jakingo gu bai, bueno, barkatu entzulik. Gaur honek etorri da Sorginolako asamladakide moduen, ezta? Bai, apa. Eta, bera, honeka, kontauko esku ba, zelan Sorginolan. Badakigunez, maiatza baino harinau bota ingo dabe, ezta? Eta, gustoko jako jakiti, barkatu, eski, no es super... ¿Qué me pasa? Maitane, dana ez da bromi, No sé qué me pasa. Maitane, oin dala hilebete, ez da etorri, eta oin nerviosa ipini jako. Bai, super Gainera oin entzun dugu laixi hartzik, dana ez da bromi, Bezerizo gatoz, hemen Sorginolako gaztetxeko bosera maile bat deku, gure irratixen, eta, bueno, kontauko esku, ez? Sorginola inguruko gauzak, ez? Maitane esan duzu moduen, ez? Bai, hori da, Sorginola gaztetxe jakin dugu 2021 garren urte amaieran Durangarrok jakin gainun zelan Sorginola gaztetxe bota emidabiela, maiatza baino lehen. Eta gustako jakun jakitie, lehenengo eta bain zelan jaso zainuen zuek asamladako kidiek berri hori, zelan enteru zinien, nundik, nok esan da. Bai, a ber, zurrumurru behauen ja oindala denpora bat, han proiektu bat bauela maristegin eta ez dakizer, ze Sorginola oindauen lurrek ez die urbanizabli, ezin zein kezein etxiek. Baina adibidez olan hezkuntza eta aizialdi eta kirol rezintuek edo egin leikez. Diferentie da. Bai, ez da, balegin aurrien edo izen leike. Orduen, maristen proiektu oindala, urte batzuk edo usteot, euela zurrumurru herri zen. Nik enek izen, baina izan. Baina, uda honetan jakin gendun, ja proiektu aurrera junbierzala, prentzan bidez. Osa, dot Durangoko periodikuen publikauzan. Horri binizan. Lehen gainera, mikrofono ostetik ibiegara doter inguruen. Erderaz esaten da moduen, que se les ve la patita. Bai, hor, osa, akara descubierta, agertu ziren Mireia Alkora Iribe, dala PNV-ko Durangoko listetako lehena. Idolua, ikonua. Bai. Eta gainera mankomunidadeko presidenta beba da bera. Eta gero Arantxa Tapia. Bai, la grande. Tapia! Osa, que hori... polite, bai. Bai. Ez izan galdo lako bento, Tapia. Bai, eta horra gertu ziren, esaten hori, Esprilur, Eusko Jaurlaritzan enpresa publikuek, erosiko gabezela lur horrek, deskontaminau, ze hor dau Mordor, osa, Txernobil. Bai, ez da. Baina alojarto, Osa, hor... Sorginola gaztetxe ingurutik... Hori da. Fundizio zahar bat zan. Osa, Sorginola inkokatute dau lehen ofizinak ziren edifizi zuen, baina atzeko danan, osa, ni horregon dan hau, eta dau amiantue, dau urputzu bat, ure estana igual, ez da? Bai, igual horraz izan COVID, osa, edo zer. Baina bai, eta orduen, esan ez hori, erosia bidezela lurrek, eta gero, diru publikoaz garbituko die, eta gero, lur horrek behin deskontaminaututa, salduko jakoz maristak taldiei, talde hezkuntza talde pribau edo. Ikastetxeari o... Hori da. Oin maristak Durangon kokatuta duzen lekuen etxe barri zekeiteko. Abaitu. Hori da, libretako leku horrek etxe barri zekein alizeteko, eta maristak trasladetako, maristak handizau bat, barrizau bat, eta birara. Beraz, Maitane, Mireia agertzen da zue botako saituen argazien, eta gero exigitzen da, gaztetxe duin bat. Bai, oza, hipokresia bat, bueno, pizkat PNV-en marka, baina bai. Eta gainera, oza, oindala gitxi, ez da egiten terau zaien, baina horren inguruen bai, barriro, PNV-en hipokresia gantz, apurra jarraitute, egon zan zute bat Sorginolan, igual oindala bihazte. Bai? Bueno, esan izen Sorginolan, izen zan fundizio zahar inguruen. Bai, hori berri agertu zan bai doten. Bai, doten bai. Eza, argazkiat bastante rungue. Marian moduen, dauleku guztizi. Bai. Argazkiat bastante rungue, lanke balt zikin bat,
eta, simaz, bantzadan ez egon zala zute bat hor atzien, eta inorre zan enterau. Eta tipo, zultzaiekin argazki bat ala, baina oso raru edana. Eta zer hortan, barri horretan, urten zien PNV-kuek esaten, atara bioeskola hortik, ez dakizer, arriskutsu edala gure osasunerako, Zorginolan egoti, ez dakizer, sarraioia esaten piretako. Eta saiatzen justifiketan zute batekin, ba, igual, ez guk esan genduen, bai etzein eurek, oza, edo zer espero genke. Oza, que bueno, ba hortik, oin hor gauz. Bai, oin ganera ez, urte misari Zorginolatik zuen onerako, ez da? Bai, sekule ez da inez, ez, Durangoko gazterizien alde, baina oin, karo, zuen osasune oin preferentziala da, eta lur horrek erosi da bie, esan da zuen moduen oin saltzeko, ez, hauren txiringituen geratuko da, ez? Diru publiko gazori ordailu eta maristetara... Bai, hori da. Eta ez da, gainera bai hor, badakizue dauela pizkat etxe honek raskazielozen proiektue, trenbide inguruen, eta maristaga horren arbuen. Horten nik apurat ikusteot, rollo, Durango moderno, ez dakizer, barri zegu, todo guai, baina, bai, oza, kriston ustela dana. Hori, pizkat hortik. Ez dakit, gero, ez dakit zegoia gure zuen jakin. Bai, gero asambladatik basauzi oin ekitaldizak antolatzen ez da? Bai, a ber, ja... Egiz esan, deko nahiko asumiditu joango gaela. Zoritza arrezo lan da, inguru hori esan duten moduen dau oso txarto. Eta ulertzegu Durango baten ezin dala egon. Olako terreno gigante bat, hain zikin, hain arriskutsu, gainera, oza, nonoz atzeko hormaren bat behauzi da, ez dakizer, ulertzegu hori hor ezin dala egon. Kontue da, eta gau kejetan, oza, eskatzegun eta kejetan gaina da, ba hori, eiakula inkasuri guri. Oza, eiaku etorri inor, tipo, bai, dau proiektu hau martxan, tal, igual ingo goberba zuekin, aberse alternatiba egon aldan, igual eskola bat eta gaztetxe bat izen lehik ez kompatibliek, inkluso, normalien gu klasin gauzen, edo gentielan indagoenin gaztetxen ez da binor. Ez da martxan. Hori da, eta gero eskolan ez dagoenin gentie gaztetxen egoten dama. Orduen bastakit, edo inkluso beste leku bat proposatu, edo alguna alternatiba bat proposatu. Sikiera abisau, tio, jarri papel bat, atien, jo que se. Bai, zuen gana juen ez, badakizien hortzuk zarien. Bai, hori da, eta ikertzen da, oza, hor Zorginola dauela. Kustozik kanpotita ikusten da. Eta ez dakit, oza, doteko argazki zen be bai, ez abien atara Zorginolako parte, atara zaien fundizio zarra, zikin, ez dakiz zer, oza, zimaz, eze palo. Aiztelkerizek. Bai. Nik horren inguruen be galderatxo badekot, bueno, aipatuan ez hori, oin de repente oso importantiek zarie, eta zuen osasune gaitik handik kanporatu egizin bizarie, bai do bai. Eta antza irakurriot, Durangaldeko komunikabideren baten, oin antza alderdi politikoa da bilela esaten ez, gaztio bierdozula leku bat, eta leku hori eskaini bierdala ez, bueno, ez dakit proposamen hori zelan ikusten duzuen, alo benetan ikusten duzuen gaztion behar izanak beteko dauzen edo ez? Ez dakit zelan ikusten duzuen. Aimar, desenmaskaro alduz, desenmaskaro dugu, ja. Galdera bat erantzunegaz, baina bueno, gurote Zorginolako jentik erantzun. A ber, nik botako datu bat da, Durangon Zorginola kupa baino lehen, egon ziren gazte mugimendutik eta gazte talde batetik eskatu zan, eskatu jakon gaztetxe, oza, udaletxe iparkatu, gaztetxe bat, edo espazizo bat, autogestionorako eta gaztion sorkuntzarako, ez? Eta, oza, inoseiako erantzun bat, emon, ignorau izen da beti, eta ez bakarrik gazte asamblea daulan apura libre hau batek, bastakit berbaro aizialde elkartiek be, eskatu izen dau, igual gaztetxo hau entzat, bastakit gazteleku bat, edo ludoteka bat, edo, hori herri izentzat, eta beti erantzun izen da, oza, ez dagoen erantzunik izen da, izildu eta ez ebez esan. Eta oin posizioen dauzela, derrepente azizaten hau, ez dakit, eskiruitzate, baina dala kontra esan bat, gainera kontentu Kristona. Bota bizaituen eskola horren argazkizien urten, eta gero handik hilabete batzutara alternatiba bat eskatu. Bai, holan da. Eta, guduzan, imagina ez, gizarte idiliko baten, bueno, badauzela olako, konversazioek ez, gazti hori izimiko zamoduen ez, gaztiontzako espazio bat emoteko, zueri, ez dakit, olako etorkizuneko eta gizarte idiliko baten espazio bat emon eskero, zelako guztako datzuen izitia, aipatu zu ez, leku autogestionau bat ez, zuek eruti ez dakit, zer da zuen biherrizena, Durangaldeko gazterizien beharrizenak zeintzu die eta zer gureko zinuen ez? Bai, a ber, bereziki hori, nire ustez prioridad izango zan autogestinue, oza, ez egon biherrizetin hori zerak, eskaintzen, azalpenik emoten da, hori garrantzitsu aparte bai,
hori da probate gaztetxe batek dekon alde polikez, ikasteo zula zuk dana iken, laguntza eskatzen, bata bestiekin elkarlanien, eta hori mantentzie oso biherrezko ikusteot. Baina horrez gain, Zorginolak badekoz karakteristika batzuk, eta gustaukiakunak mantentzie. Ez adibidez. Zorginolan da musika gela bat. Arazo asko eukioguz, bargeizekin testak zer, ze, klaro, horre, bueno, Zorginolan egon di arazo asko lapurretekin, alde batetik, baina aloloko, asko. Eta, pentsau, 6. urtien, de repente, topau gendule, lapurtozkoela kable hau elektriko dana, eta zeuela argiri barriro. Orduen, barriro pentsau bierzen zan, jarri bierzen zan, ez dakiz zer, bastante movida. Orduen, horregon zan, atzerakada handize orokorren gaztetxeko mugimenduen, eta orden talde asko etorri zien ona abadetxera bai ensaietan, horregaitik. Baina hori, Zorginolak eukenien musikagele aktibo zan oso potentie. Talde nahiko... Sortu die, bertan ez da? Bai, hori da. Eta jente asko anima usan hori instrumentu jotera, eta gero bebain zien olako bertzio gabat, ez dakiz zer, orduen lehengo aldiz astenarizo gainera igotera anima usan jenti Zorginolan. Eta nik ustot hori dela oso poliketa, oso garrantzitsue, etorkizuneko gaztetxe posible horretarako. Eta horrez gain, ez dakit, esango nuke leku bat, bebai, pizkat sorkuntza kreatibora bideratute, Zorginolan mugitzen dalako jente nahiko horren inguruen, badibidez berbaz aldizkarize, oinala oso potentie, eta da bizela topera. Eta gero bai, ez dakit, pizkat hortik lotuko neuke. Ez dakit liburtegi bat gaur egun Zorginolan badau, hori bemantentzie, esan esan puntazo bat, eskatza, gauza horrek. Bat ez behazkatasun, eh? Bai. Gaztiok ikusten zuen biharri zinari, erantzun bat emoten. Hori da. Tabatzeko eta... Bai, eta autoprozesurako bebai zelako garrantzitsua. Bai, Olako espazietan mobitzi eta... Bai, guk zema gauza ikasio guzan, ezkike... Hori bai, enabela, espero. Eta zapentzetan eta, ostras, Zorginolara sartu aurretik. Bai. Nor nintzen eta nor nazen oin, ez? Bai. Baina beste rollo bat egizera, ez dakit, ezki... Haina guk Zorginolan askotan, nik beti flipau izotze, ezagutzen duaz beste persona batzuk, baineko gaztetxien edo, otzandizeko gaztetxien, ja dela gaztetxe batzuk dikizenak urte asko. Bai. Eta igual infrastrukturaletik ta holan ez da, bueno, justa badetxik bai, oin okupau zuen ez da infrastrukturaletik bai, basa bizi asko lanien. Bai. Baina pentsa hori Zorginolan, 6. urtie, eta eske jogu danetik, argizek jarri hori kable hau, ez dakiz zer. Zuek, ez da? Bai, gero, zementozko muruekein, brikolaje pilo bat, hau nire kabo zen nahi nik eziko. Bueno, da gero, ez dakit, kaina ataraten, kainerotik hori ikasio. Hori importante. Lehenko ikasten den igual hori, ez da? Bai. Edo, ez dakit, kozinetan, jo, 60 personantzako. Edo, ez dakit. Hori marroi bada. Kristona, horrek aztien, eta urte batzutan ez da bengo barriro. Nibe horti pasauten hau ganean Zorginolan bebai, eta niko esperientzia txarra egot, Bai. Aimarrek jaben un mus de garbanzos. de chocolate. Un mus de garbanzos. Oitio, hola, nik esten da, ez? Azkenien espazio badeko zu sorkuntzarako eta autogestionarako, eta supe, ez dakit, erantzunek emoteko, egin duzun ekitaldi guztizeri, azkenien supe gauzak emioso zure eskuekin, eta asko ikesten da bai olako lekuetan, ez? Bai, pilo bat, eta nina oso posiko raitik. Bai. Eta oinde, ez dakit, Zorginola taldeo, ez dakit, Durangaldeko gazterixen taldetik, etorkizune hori zen dozue, Zorginolan itxierie aurre ikusten dozuela edo, etorkizunerako ez dakit ze helburu plantetan dozu esan, o zelan ikusten dozuen, beste lekuren bat topau? Bai, etorkizun urbilerako, zan biogu, gure erre Zorginola, ez literalmente ez, baina zan gure baina gure erre, zentzu horretan jun a lo grande zaten dana, eta disfrutau, orduen lehengo hori, prioridadie, merezi dagoen agurre emotie. Azkenengo kartutxuek. Bai, aprobetxan bidie. Baina, gero be hori, amaira honekin saiatu urrengo proiektoruntz jentie animetan, eta zaten, venga, guezan, ez dakiz ze bierda jente pile bat. Garrantzitzuena izango da hori. Jentie batzie eta ikustie benetan, Durangoko gaztiok guro gule espazizo bat, bier dogule, eta horren alde borrokatuko dogule, bai. Orden hori, horre di helburuek, eta horren inguruen, ez dakit, urrengo hiletan kontzertuek eta dauz aurre ikusite, eta manifestazioek eta kontzentrazioek egongo die. Osake, animau.
Eta da, oso zerrolan kontetako kontzertuan egongo die, Manifa egun honetan izango da. Ez dakit gauza batzuk ez Venga, dakit. primizian, venga. Aukin kontuen, mileka eta mileka persona da bizla zuzenien gaixia batean entzuten. Marketing kampaina potente bat da. Hori da, gente asko da hor, irratizien bestaldien entzuten. Publizia de apur bat ingure gozue zuen ekitaldizien inguruen. Bai, benezka, bai, anima, venga. No retorriko da, venga. Bai. A ber, holan, urrengo amaikan, urrengo harikoen deko hiru kontzertu. Baina dia holan, joko dabe. Ahatikek, bai. Aixerratiko kidiek. Bai. Zaten dauela, bajue, okerrespan hau, gitarra. Bizetatik bat. Gero, Xibarik, beste talde batek. Eta Nitzek, eta hori, sarrerak dauz salgaia Durangoko intxaurren. Osak gure baso animau. 3 euro langabetuentzat eta 5 landunentzat. Osak lana badekazu, mala suerte. Nik horrega zuetik ite dotaz dudak, zer da landu nahi zetie? Partikularrak emoti da landu nahi zetie? A ber, zuk urosune. Osa, inoek ez dut eskatuko esplikaziorik. Gure baso espago iru pagetu zuziru eta gure baso espago baso pagetu. Ya está. Oye, gai potenti, lana zer da, lana ez da, zintxo gara mintzo baterako, emaitane. Bai. Bai, eta gero apuratu aurrera hau. Eske, data hasi da, martxoak? Da martxoan? Apiriak beratzi. Apiriak beratzi, eukingo gu tok, Zorginolan. Eta, zein gizon? Hortzi farfaia. Diela, zer hortzuek? Ez que hemen entzuliek behargitzeko, ez da inungo txibatazorik egon, Zorginolako beste partaide badeko hemen mikrofonu emaizien dau. Arratzaldeon. Amaia da. Amaia. Bai, ez dakit hori, tok eta hortzi farfaia, Zarauzkuek uste diela. Eta espasaio bat parkatu. Eta hori, printzipioz horrek. Bueno, gero martxuen 26 bai, David sortzen Durangaldeko okupazio bulego bat, eta bai egongo dira ekintza batzuk horren arire, eta kontzertu batzuk egongo dira, izango dira gehiago Durangaldeko talde barrizenak eta holan, ondino ez da oso zehaztute, baina hori, martxoko 26an, bai. Bai, egun osoko plana Zorginolan. Eta horrarte, informazio dugu. Bai, momentuz bai. Ni kuriosidade bateko tolane, ez dakit, ez da gioien sartute, baina, saltebengo gioie parkatu maitane. Ez dakit administrazioaren batekin edo, etorriate burure udaletxekin aukin zuen hartu emonik edo, etorkizunera begire, hau da, edo zuek proposatu hotze zuen irten bideren bat, edo eurek etorriatzuen proposamenen batekin, edo... Ez dakit, udaletxie jartze dut eredu moduen gertukuena dalako, baina zabaltze dut administrazio guztietara. Bai, a ber, guk azikeratik pentsauen duen, dialogu ezabaldu bilan dule, orduen, asambleako kide batek egeban berba Durangoko zinegotzi bategaz, Bilduko zinegotzi batekin, eta hurbildu da, bai, egon da harremana berakin, hurbildu da asambleadara bai, eta zimaz. Informazio dana guk deko gune oinarte, gehizen demauzku berak. Guri kronograma guztia bota osku berak, ze beste informaziorik ez dugu jaso. Izen notiziak eta zinegotzi hori. Beraz badu informazio kanal basabalik zuzenien udaletxeekin. Hori da, eta zimaz, eurek bai hasieratik eskuela alternatiba topetan zeiatuko diela, eta bai, zetez oin gabiz apur bat esperuen. Bai. Horbait, ikain garrantzitsue bai indar erakustaldi zena, eta erakustiena benetan gaztetxe bat gure gule eta gaztetxe bat bierdo gule. Momentuz orduen, informazio iturri badeko zuen administrazioen eskutik edo, baina momentuz erantzunik ez? Lanien esan daigun. Lanien, bai. Eta bitartien Durangok zer galduko dau? Ja. Ez dakit, eskin ikartzen zeporra sentimental. Baina bai. Ez dakit, nik uste galtzen dauela espazizo itzela, lehenengo eta behin, Zorginola da kristona, gauza honetarako eta gauza txarretarako. Ze horrek badikoz bere alde negatibo, baina motezuz aukera asko. Eta dauzgela asko, ez dakit, igual ondo jokurritzen meako derrepente iti errokodromo bat, baina aldau, Zorginolan. Osa, edo zer, ez dakit irratzaio bat, bai, kompetentzia borra deiteko. Edo zer, osa, badau espazizue, dau potentzial handize, eta hori Durango bihurtzen ari dan hiri apur bat larra handi honetan, ez da normala, osa, ez da... orokorrien ikusten dana. Orden alde horretatik, bai, nik uste galdera handiza gongala eta dala probat inevitablia. Etorkizuneko leku hori
Ezingo da izen Zorginola tamainokoa. Esan daigun, Durango dala, zuk esan duzu moduen, nain handize izen da oso kulturalmente oso pobri da, ez da? Bai, eske ez dakit, hor apur bat, a ber, jente asko daula nien, eta hori ikusten da. Eta jente asko da bizaiatzen, aurrera ataraten proiektu desberdinek. Baina, bai, Durango nik uste da gero eta iriz haue dala. Eta nik izan amtzta propena horrek. Baina nik usteot, nahiz eta iri, ez dakit, zenibe Bilbo ingurutipe asko mogitzenaz, eta ez dut uste danik, ez dakit, iri sistema bat, kultura pobretzen dauena. Irizepe kultura asko eskaintzen dau, baina egize da, herrizek gero eta handiz hauekin gero eta iriz hau izen, gero eta burgues hauek bihurtzen dizela, hau da, boterie gero eta, ez dakit, administrazioek edo enpresako dana delakoek gero eta botere gehiago hartzen da biela eta gero eta matxakaute dekizela herritarrak. Horrek, ni ustez ez da gure esan kulturalki pobri hauek dizenek, ez da puntualizazio modu. Bueno, ni Durango esaten dut, zaitik beste herri batzukin konparaute bastante baina egize da gabezia dekoz kulturalmente. Hori da, ez? Irizetan azkenien askoz da gazterizie eta bai langileek, emakumiek, atzerritarrak gero eta zapaldu hau egoten diez herrizetan baino, nik usteot, ez? Hori da azkenien botere gehiago akumuletan dalako irizetan, baina kulturalki, ez da, jain proiektu desan dozu edeko zuzela martxan, pilo bat alde dauzela, gazteri goziegaz dauela gauzak eta aurrera eruteko, eta faltana espazio bat dala, ez? Bai, ez naben gure esan, ez da benik mugimendurik Durangon kulturan inguruen orokorrien, baina bai, igual de kontamañorako, bastiela inbeste, hori gehiago, proportzioen edo. Hori da. Bueno, jongo gara maitzen elkarrizketie. Beste barik, azkenengo gure galdera izarra baino nina, badakizue, aipatozkuez, badauz hainbat ekitaldi, hainbat jaialdi, Zorginolan inguruen, elkartaratzik eta manifestazio begongo diez, ondino esteku datari, baina, zuepe neska dakizuen nien, informazio gure zue pasau eta gure entzulien ganabe zabalduko, alik eta jente gehien agertzeko, zenik usteot tanok gure dugule, ez? Herri eta hiri danetan, horako espazio autogesten hauek eta gaztien behar zenak betetzen da bizan lekuek. Laizer erratia hortik sortu da, ez da? Hori da. Autogestioan mami horretatik. Bueno, eta badakigunez, goin konfesionario baten gauz, hau abadien konfesionario izan zan. Ez que hemen arazo badau, hemen invitauetako batek ez teko idean IPS pasada el momento, explica batzu ya. Informazioa ez da ondo garraiatu. Kontu da, Maia, hau izan zela abadean konfesionarioa. Orduen guk sortutako elkarrizketa tartea hau deitzen da Aitor Pekatari. Zer da pekatari hitz hori? Pekatue kontutan dela, ez da? Orduen gure elkarrizketa Maiera guztietan, gure elkarrizketatuek pekatu bat kontutan dabe. Orduen zuek be, honek eta Maia inbitate zauztie, pekatu bat kontetara. Invitautez? Derrigortute, bai, egize da. Hau da, izin alda modu individualien edo kolektiboki Zorginola o gure batzinatzuena? Pentsa gure bozue, o bota bakotzak gure dauena. Asko pentsa bari da bota, zuzarungo zue buruen da. A ver, bueno, badator, a ver, zer dator. Ez du esan izenik. Ez. Zorginola, esan duten moduen lehen, da nahiko handize, nahiko ziru pisu. Orduen, nonoz juegaren baten, bihurtu da porro bat, hainbeste gela ukitiena, bihurtu da porro bat, ez da, rollo pizkat club de swingers. Picadero, esan alda. Picadero. Eta, nonoz, monboa zu pasio bat Zorginolatik, ez da, guruzlako, berzelako edan goitik ez da, zer juerga baten, seguramente, ez da idea ona. Baina, seguramente... Baina bakotxen, parkatu. Ja, bai. Zuek ikusi dozu ez? Hombre! Pasiotxuek, No, bigarren galdera zogoi. Pasiotxu bat emongo guartik. Bueno, edo aldo zuen, maitane, baki zein dan bigarren galdera, ez? Ez dozu erantzun bi. Peña, igual udalak dinosen osasunara zuek ez datos amiantoti, baizik eta txubaskero faltak, Beste bari, pekatu benetan, oinarteko puntazuena, nire da nauen, espero, Zorginola leku seritzu hau esala, baina antza askatasune hor borbozka dabil, eta bueno, posten hazein batien. Parkamenak, hasira honegaitik, elkarrizketan hasiran.
Guiñate. Parkatute zauz, abadien txira eta zu parkatute zauz. Parkatu honeka. Humore sartzi be, hobeto, hobeto barren egar baino. Hobeto barren egar baino gero honen aurrien. Hori da, guztiz. Hori da. Da beste bari, bueno, eskerrik asko bikote, eskerrik asko gure entzulieri be Sorginolan gaur egungo egoeri eta, bueno, zuen ikuspuntu ebe larastiarren. Guru zunien be, ati zabaliko zuez, beste baten be barri gehiago badauz ba etorteko, eta, bueno, gure entzulieri be zabaltzeko. Beste hori, eskerrik asko neskak, da, aurrera goiez, gure laixi hartzen, 21. saioegaz.